Azken egunetan Bilbon segurtasunaren inguruan asko mintzatu da eta hedabide askotan gertakari latzak izan direnez, azken asteetan hori egunkari askotako azaletara eraman da. Aste honetan zehar Bilboko udalen ordezkaritza duten alderdi politikoak gonbidatu ditugu saiora eta azken hilabeteetako gaiak mahai gainean jarriko ditugu. Udalaren ordezkaritza duten 6 alderdiak gonbidatu ditugu. Gaurkoan Udalberriko zinegotzia dugu gurean, Amaiaren eguerdion, Amaia? Eguerdion, eskerrik asko gonbidapenagatik. Lehengo gaia noski, segurtasuna da, aipatu bezala, azken hilabeteetan, gabonetatik ona esango geundun, hilabetean, pilpilean dagoen gaia, politikarien ahotan, ez ezik herritarren ahotan ere gonden gaia da, gabonetako gertakiaren ostean, gero Otxarkoagan gertatutakoaren ostean. Hala ere datuek diote Bilbo hiri segurua dela, baina segurtasun falta edo por lo menos ahotan edo segurtasun falta dagoela edo hitz egiten da. Zinegona piztu du eta eztabaida ere, udalean bertan ere, Udalberrik ze irakurketa egiten du. Asteko noski gure babes osoa, bai biktimekin eta biktimen zenide eta ingurukoekin, eta hau esanik normala da zinegon hori gure hirian sortu izana, ez? Alan dabe, nik uste dut momentua dala, beti izan da momentua, baina orain momentua da, eta Udalberritik hori azaldu dugu, hausnarketa bat egiteko. Eta hausnarketa ez da bakarrik segurtasun ereduaren ingurukoa izan behar. Adibidez, eta gu hasieratik esan dugu, eredu sozialarekin, hau da, gizarte arlotik egiten diren programetan, egiten diren inbertsioen inguruan, edo programa hauen diseinuen inguruan hausnarketa egin beharra dago. Delinkuentzia bazterketa sozialarekin lotuta dago zentzu batean. Eta hau horrela izanik konponbidea ez da inola ere izan behar polizia gehiago gure kaleetan egotea. Beti aurretik esan behar dugu, Udalberrik hasieratik esan dugula, momentu honetan Bilbon dagoen polizia ereduak aldaketa bat eta hausnarketa bat behar duela. Hurbileko polizia bat behar dugu eta ez momentu honetan daukagun polizia eredua. Baina alan da guztiz ere ezin da hausnarketa bakarrik polizia ereduan geratu. Gainera ikusi dugu azkeneko berrien arabera ikusi dugu, azkeneko kasuetan delikuentzia hori aurrera eraman dutenak izan dira nerabeak, izan dira adinez gutxikoak. Eta zentzu honetan, hausnarketa egin behar da, esaten genuen moduan, bai, zer nolako gizartean, zer motatako gizartean bizi gara, non 13 urteko, 14 urteko, 16 urteko nerabe batek horrelako violentzia egiteko gai denez, eta bestalde batetik esaten genuena, bazterketa soziala ekiditzeko politikak diseinatu behar dira, eragile sozialekin batera, eta politika horien aldeko apustu zuzena, zehatza eta irmoa egin behar da, bai aurrekontuei dagokionez, eta bai esaten genuen moduan diseinuei dagokionez, politiken diseinuei dagokionez. Otxarkoagako gertakariek baino lehen, Juan Maria Burtok, Bilboko alkateak segurtasunari buruzko itunaren inguruan helarazi zuen alderdi politiko ezberdin, alderdi politikoei, gero ondoren gertakari horiek gertatu ziren. Zer iritzi duzue? Aitortu duzue, berandu iritzi dela, itun hori eztabaidatzeko edo, baina, zer iritzi duzu itun horren arabera? Bai, azteko alkatearen aitormenen inguruan, berak segurtasun itunaren inguruan hitz egin zuen, baina berak hitz horiek helarazi zituen momentuan ondino segurtasun itunaren prozesua ez zegoen abian. Hortaz, berak udaletzearen izenean aitormen batzuk egin zituen, baina adibidez Udalberritik eta ni jakin badakit beste oposizioko talde batzuetatik
aburtoren baieztapenakin ados ez geuden. Berak esan zuen, segurtasun planaren ardatzetako bat izango zela polizia gehiago zenbait auzoetan jartzea, eta aurretik esan dudan moduan, zenbait udaltalde, kasu honetan Udalberrik argi daukagu, konponbidea ez dela bakarrik polizia gehiago auzoetan jartzea, ez? Ze motatako polizia izango da, zein funtzio beteko du polizia hori, eta gero esan dudan moduan, ez? Beste arlo batzuetan, ez bakarrik gizarte arloan, hezkuntza arloan bebai, zerbait egin behar izango da, hausnarketa bat egin behar izango da, beste instituzioekin batera ere hausnarketa egin behar izango da. Gogoratu beharra dago, Txarkoagako kasuan, gazte hauek, diputazioaren menpe daudela, hori da. Alde eginda zeuden edo joanen... Hori da, orduan, gure gizarte zerbitzuek daukaten saturazioak zerikusi handia du ere honekin, eta zentzu honetan, hausnarketa bakarrik badoa, segurtasun ereduaren arlotik, gure ustez konponbidea ez da inoiz ailegatuko, eta... Dagoeneko, ziurrenik entzuleak ere ikusiko zuten Bilboko plaza askotan polizia gehiago ikusten da, hori Otxarkoagako gertakerariak eta hurrengo asteburuan bertan, nahi dut esan, hori ja dagoeneko somatu dugula herritarrok ere, ez? Beraz, autokritika egin beharrean gaude, ez? Denok ere, gizarte moduan, ez? Delituak esan bezala, 14 urteko gazteak egin dituztelako, eta horrek esan nahi du, gauza asko utz egin dutela edo faio egin duela, ez? Bai, gaur bertan, justo ointze ona etorri baino lehen, irakurri dut Pikara aldizkarian Javi Perez Hoyosek, Javi Perez Hoyos da hori, adin txikikoekin lan egiten duen, hori langile bat, eta berak artikulu bat idatzi du, eta artikulu horretan hausnarketa egiten du, egiten duen hausnarketa da, nola gizartean violentzia hain present dago, hori, nerabeek violentzia hori kontsumitu dezakete modu oso errazean, eta ez bakarrik violentziaren kontsumoa, baizik eta gizartean helarazten ditugun baloreak, gizartean, lehen esaten nuena, sistema guztiak agerian usten dituen baloreak, suposatzen du, zenbait adin gutxiko mutil eta neskak, baina batez ere mutilak dira, egia esan da, sistematik kanpo gelditzen direla, ez? Eta, momentu horretan edo esanatoki horretan, ez daude inoren kontrolpean, eta batez ere, beraien egoera den inguruan hausnarketa egin behar da. Orduan, horregatik esaten nuen ikuste dut orain, gai honen inguruan egin beharreko hausnarketak ezberdinak direla, instituzio ezberdinetan, maila ezberdinetan egin behar direla, eta batez ere ezin direla bakarrik gobernuetatik egin. Eta titular handiak, ez? Hori da. Bestetik ere, esanguratsua izan da, Otxarkoagan gertatu da, ez da edo nolako auzoa, ez? Nahi dut esan, historia handiko auzoa da, langilea, eta Bilboko zentrotik 3 kilometrotara kokatuta dagoen auzoa. Horrek ere badu zer ikusia, ez? Ikusi genuen, horren ostean, elkarte eta hainbat Otxarkoagako bizilagun elkarrekin adierazpen bateratu bat egiten, eta oso argi utzi zuten auzokideek euren auzoa ondo ezagutzen dutela, zer non ikusten zuten lan egin behar zela, ez? Bai, nik gainera, egun horretan txio bat bota nuen, ze benetan zintzoki esaten dut, nik uste dut, momentu honetan egin den hausnarketa zehatzena eta nire ustez helduena elkarte hauek egin zutena izan zela, ez? Lehen esaten zenuen, ezin direla horrela esaldi borobilak eta potoloak bota, baina abstraktoak ere, eta nik uste dut zenbait talde politikoetatik horrelako esaldiak bota direla, eta gero ikusi genituen nola eragile hauek auzoa ezagutu eta bizitzen duten eragile, ez auzoan bakarrik bizitzen diren, baizik eta auzoa bizitzen duten eragile hauek nola egin zuten hausnarketa guztiz heldua eta nire ustez egin den hausnarketa hoberena. Guztiz ados beraiek esaten duenarekin, lehen hitz egiten genuen bazterketa sozialaren inguruan, klaro.
Bilbon, eta batzuek behin baino gehiago esaten dugu, eta dirudi mezu hori utzik dagoela, baina guztiz beteta dago, bi motatako Bilbo daukagu. Existitzen da denok ezagutzen dugun Bilbo, askotan esaten diogu, postaleko Bilbo hori, baina gero bai existitzen dira hainbat auzo Bilbon, auzo gehienak, zerbitzu publikoetatik, sareetatik kanpo daudenak. Hezkuntza arloan bebai, lehen esaten genuenean, kriston gabeziak dituztenak. Karo, honek, abiadura ezberdineko auzoak egotea, bazterketa soziala dakar. Eta bazterketa sozial horretan dagoen piztu daitezkeen konflikto edo ezberdinak kontuan hartu behar ditugu. Orduan, ni guztiz ados nago Bilbao daukan konfigurazioa auzoei dagokionez zerikusi handia daukala gertakari hauekin. Eta ez auzo horiek segurtasun gabeko auzoak direlako, bai gertakaritako bat Bilboko hiriaren zentruan abandon gertatu zen, eta gainera ikusten baditugu indizeak eta delinkuentzia gertakari gehienak abandon eta zentroan gertatzen dira. Baina bai egia da azkenean ezberdintasun sozial horiek sortzen badituzu eta batez ere elikatzen badituzu daukagun eszenatokia Bilbon zoritxarrez bada eszenatoki bat halako gertakari hauek emateko erraztasun handia suposatzen edo bermatzen duena, ez? Bueno, asko hitz egin da Otxorkoan inguruan, auzo ezaugarri bereziak dituen auzoa dugu, aipatu dugu 3 kilometrotara dagoela zentro eta oso langilea, migrazio handia eduki duena, eta azken urteetan eurek esaten zutela. Adin nagusiko jende asko bizi dela, ez? Ez talako egon, gazteak ez direlako geratzen edo analakoa. Horri ere irtenbidea jarri alzaio espigirotatik, eskuntzatik, hainbat kulturatik, hainbat aspertutik, ez? Bai, esaten behitu, azkeneko hartuko dizut, esaten duzuna kultura, ez? Adibidez, Bilbon kultura bizitzeko zentrura etorri behar zara eta auzoetan aurrera sortzen diren eta aurrera eramaten diren kultura ekintza ezberdinak eragile sozialek sortzen dituzte eta aurrera eramaten dituzte eta batzutan udaletxearen laguntzarekin, baina laguntza oso txikiarekin, ez? Osea, bazaude zenbait auzo kulturaren kontsumotik usten, eta kultura bebai eskubide bat da. Gero, hezkuntzari dagokionez bebai, ezberdintasun handiak aurkitzen ditugu, kriston segregazioa dago, ez bakarrik eskola publiko eta kontzertatuaren artean. Eskola publiko ezberdinen artean ere segregazioa existitzen da Bilbon. Etxe bizitza, adibidez, badirudi ez dekola honekin zerikusirik, baina Otxarkoagan adibidez, hainbat etxe bizitza daude egoera oso txarrean. Eta, Bilboko etxe bizitza parkearen 72% zaharkituta dagoela adierazten du egin den azkeneko ikerketa. Hortaz, horrelako inbertsioak ere egin behar dira, eta ez bakarrik hori, ez? Makroproiektu urbanistikoetan eta hori, turismo eredu horretan, ez? Aipatu dituzu bi abiadura, auzo baten inguruan eta gertakari latz batzuk izan ditugu hizpide, baina bihar ere berriro beste auzo bateko bizilagunak deituta manifestazioa dago, eta kasu honetan zentroan eta Alde Zaharrean, ez? Udan pinpilian egon den gaia izan da, turismoa, ez Bilbon bakarrik, baizik Euskal Herriko beste hiri batzuetan ere, baina ez dako udako kontua, gaia berriro mahai gainean jarri dute, eta Alde Zaharreko bizilagunak aurreko astean plataforma bat aurkeztu zuten, SOS Alde Zaharra, eta 3 gai jarri dituzte mahai gainean. Etxe bizitza, turismo eredua eta merkataritza txikia. Udalberritik ere ikusten duzu hor, hausnartzeko eta bain bat edo hitz egiteko lekua egon beharko lukeela. Alde Zaharrean, bizilagunek aipatu zuten bezala, etxe bizitzaren presioa gora egin du, gero eta turista gehiago, turismo eredu hori aztertu beharko litzateke, eta gero merkatari txikien, gero eta hitzi egiten direla denda txikiak. Bai, amaieratik hasita argi dago,
aldezarretik buelta bat, sarritan buelta bat ematen dugunok, argi ikusten dugu, hainbat merkataritza hainbat denda txiki, gure bizitza osoan zehar ikusi ditugun hainbat denda itxi behar izan dutela, horrek zer ikusi handia dauka, azian esaten zenuen kontuarekin, ez bakarrik pisuen alokairua, lokalen alokairuak ere gora egin du, eta bueno, zentzu honetan ezinezkoa da zenbait merkatarientzako alokairu horiek ordaintzea, ez? Niri pena handia ematen dit, adibidez, oin bebai atxo ikusi nuen, takun moduko denda bat, non gure bizitza osoan zeharran erosi dugu, eta betianik ezagutu dugu, horrek iztea, eta beste moduko, denok ezagutzen ditugun markak, ez ditu dala esan nahi hemen, baina denok ezagutzen ditugun markak, gure aldezaharrean, gure aldezaharran marka horietatik, horiekin beteta ikustea, ez? Ni turismoari dagokionez, batzuei esaten digute turismofobia edo daukagula, ez? Nik ez daukate turismofobia, guk ez daukagu turismofobia, baina guk beti eta oposizioko talde ezberdinek gobernuari behin eta berriro adierazi dioguna da, turismoaren aldeko apustu bat egiten bada, hausnarketa egin behar dela turismo ereduaren inguruan. Adibidez, guk proposamen bat eraman genuen, uste dut irailean izan zela, ze Euskal Autonomia Erkidegoak instituzio maila ezberdinetan egin du argi eta garbi turismoaren aldeko apustua, ez? Badaukagu bebai hor MTV eta dana dalako 2018 izango da rugbiaren finala MTV, baina adibidez Euskal Autonomia Erkidegoa da estatu mailan autonomia erkidego bakarra, non bizita gidatuak egiten dituzten gidak lanbide moduan ez da existitzen. Ez dago araututa lanbide hori. Horrek zer suposatzen du? Adibidez, gida batek, Bilbon bizita gidatuak egiten duen gida batek, noizbait, Errioxara badoa bizita gidatu bat egitera, hor karnet bat eskatuko diote. Bera gida lana egiten duen, adierazten duen karnet bat eskatuko diote. Errioxako gidek badaukate karnet hori, beraz, Bilbora etorri daitezke bizita gidatuak egitera, edo Gasteizera adibidez, hurbilago dagoela, baina Euskal Autonomia Erkidegoko gidek ez daukate karnet hori, Autonomia Erkidego honetan ez delako existitzen lanpostu moduan. Turismoa ereduan berba egiteko, agian lanbidea ere regulatu beharko litzatekela uste duzu. Orduan, klaro, zakartatzen da, bebai gure gobernuak esaten digute turismoaren inguruko apostu zehatza egin dutela, baina hori ez da egia, egin dute turismo eredu prekarietatea eta turismo eredu masifikatu baten alde egiten duen turismo eredu bat bultzatzen dute, baina ez turismo, guk ez gaude turismoaren aurka, baina hitz egingo dugu, mahai baten inguruan, bultzatuko dugun turismo ereduaren inguruan. Eta beraiek, eta dinote ez bakarrik Bilboko udaletzeak, bebai Eusko Jaurlaritzak beraz, azken finean lanpostu hauen erregulazioak Eusko Jaurlaritzaren esku daude, baina beraiek ez dute halako kalitatezko turismo baten aldeko apustu bat egiten dute, hori turismo masifikatu baten aldeko apustua. Guggenheimeko langileek, kanporatu zituzten Guggenheimeko langileek esaten zuten moduan, egiten dute hori, fast food turismoaren inguruko apustua. Bestetik ere bizilagunak aldezarrean oso kesu daude espazio publikoaren privatizazioarekin. Hau da, oinezkoa da, zazpikaleak, alde zaharra, baina hor ere, esaten dute, arazo asko dituztela, gero eta espazio gutxiago dagoelako, tabernak gehitu, turismoaren ondorio bat izan daitekena ere, ez? Baina hor ere, badago araudi bat, eta kesu dira araudia ez delako betetzen. Nik uste dut euren kexuak argi dagoela arrazoiaz beteta daudela, ikusi behar dugu Erriberako markatuaren terrazarekin gertatu zen. Nik uste dut hori dela eredu argiena, hori da izebergaren punta, ze egia da aldezarretik ibiltzen zoazenean askotan terraza bat eta beste terraza baten arteko espazioa hor ez dagoela oso argi zein den, ez dakizun ondik ibili, ez dakizun ondik pasa, da zentzu honetan pena bat da, eta esaten duen moduan, Erriberako terrazaren kasuan ikusi izan da, azkenean
ez duela araudia bete, ikusi izan da nola espazio publikoaren privatizazio argi bat eginda, eta guri hori da ematen digun beldurra, ez? Bazkenean peatonalizazio horiek direlakoak, ze zentruan bebai ikusten da, abandoneta ikusten da, Ledesma kalea hementxe bertan dagoena. Bai, espazioaren eta kale batzuetan gertatzen da, Alde Zaharrean inguruan berbetan geunden, bihar bertan manifestazioan bai, deitu dutelako, protesta deitu dutelako auzokideak, turismo ereduaren inguruan. Bueno, honek esaten du mai bat baino gehiago egon beharko litzateke auzokideekin lanean, ez? Udaletxe partetik. Bai, nik uste dut gai ezberdinak daudela, badaukagu erralokairuen igoeraren gaia, badaukagu hor merkataritza txikiaren gaia, badaukagu espazio publikoaren privatizazioaren gaia, azken finean terrazena da espazio publikoaren privatizazioa, hor badaude zenbait gai, eta nik uste dut parte hartzea, hiritarron parte hartzea zinbestekoa dela, gainera Alde Zaharrean auzo mugimendu oso garrantzitsua dago eta oso historikoa, eta nik uste dut udaletzetik mahai horiek sortu beharko liratekela guztion artean hausnarketa egiteko, baina tamalez ez dut uste, nik uste dut gobernuak EAJ eta PSeren gobernuak apustu argia egin dutela turismo eredu jakin baten alde, eta tamalez ez dut uste ez da parte hartze horretarako espazio bat irekiko, ez? Irekiko dutenik, bai. Aipatu duzu EAJ eta PSE, ia legealdia agortzear, 2019an izango da, ez, berriro ere hauteskundeak, zein balorazio egiten duzu Udalberritik oposizioan zaudete, eta, suposatzen dut, zorrotz begiratzen diozue udal gobernuari. Bai, egia da, oposizioan gaudela, eta gainera Bilboko Udaletzaren kasuan oposizioan gauden taldeak egoera zail batean gaude, beste udal gobernu batzuetan ez da berdina, kasu honetan ikusten da 17 zinegotzi dituztela EAJ eta PSek, eta oposizioaren kasuan, Guazenek 2, Udalberrik 2, EH Bilduk 4 eta Alderdi Popularrak 4, ez? Oposizioak gitxiago gara, eta gainera, gehiengo absolutua dauka Bilboko gaur eguneko gobernuak. Nire ustez, beraiek finkatu zituzten hasieratik zeintzuk izango ziren euren gobernuaren hildo nagusiak, eta hildo horiek jarraitzen dabiz. Ni gobernuaz baino gustatzen zaidana da oposiziotik egiten dugun lana saritzea, ez? Nik uste dut momentu honetar arte bazegoela Bilbo eredu bat, argi eta garbi Bilboren inguruko eredu nagusi bat, eta Bilbo alternatibo bat defendatzen genituen ez bakarrik indar politikoek, baizik eta auzo mugimenduek, auzo elkarteek, ez zeukan espazio oso handia osoko bilkuran, ez? Hau objetiboki gainera begiratuta. Kasu honetan, presentzia handiagoa dago, Bilbo alternatibo horren inguruko alderdi politiko ezberdinen ahotzean, ez? Eta bagaude defendatzen Bilbo alternatibo hori defendatzen ditugun alderdi politiko gehiago, osoko bilkuran, baina bebai, hiritarren turnoa edo, nire ustez hori izan da, agintaldi honetan egin dugun edo lortu dugun lorpen handienetarikoa, hau da, turno popular delako hori, ez? Herritarrak joan daitezke. Eta horrek zer suposatu du, hainbat ahots, turno delako horretan, bebai, eredu ezberdin bat proposatzea. Eta horrek argi usten du EAJak eta PSek naiz eta gehiengo absolutua izan, euren eredua ez dala bilbotarren guztien eredua, ez da bilbotar guztiak defendatzen dugun eredua, ez da bilbotar guztientzako hoberena den eredua. Eta zentzu honetan ikuste dut oso interesgarria izaten ari dela agintaldi hau, horregatik, parte hartzea askoz handiagoa delako, hiritarron parte hartzea askoz handiagoa delako. Bai, osoko bilkuran, bai. Eta gero, nik uste dut gainera, kalean bebai sortzen ari den mugimendua, bihar manifestazioa Alde Zaharrean beraiek esaten dute turismofobia, gobernuak, baina turismoaren inguruko hausnarketa bat botatzeko edo. Bihar badaukagu hor
manifestazio hori, lehen esaten genuen, Otsarkoagaren inguruan, ba, nola eragile, auzoko eragile ezberdinak urten ziren euren hausnarketa planteatzen, ez? Nik uste dut pedagogia asko egin dela urte askotan zehar, orain mugimendu sozialek kriston indarra daukatela, eta zentzu honetan, ba, bueno, azken finean beraiek dira, ba, gaude indar politiko batzuk, ba, euren ahotsa garela, edo euren ahotsa izaten saiatzen garela, baina beraiek bai egiten duten lana ezinbesteko da, eta niri hori da gehien gustatzen zaidana Bilboko gobernutik, ez daukan oposizioa kalean. Bueno, oraindik ere denbora geratzen da, eta zurrenik lan asko egiteko, esan baina. Bai, datorren urte hau izango da, bueno, oso zaila, baina, bueno, lortuko dugu. Bueno, ba, Maialen mila esker gaur gurean egon izanagaitik, hementxe utziko dugu, eta hurrengo batean ere berriro gonbidatuko zaitugu. Mila esker zuei, Ane, eskerrik asko.